Guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Ni, Fertxo Izquierdo naiz, Apice elkarte kulturalaren izenez. Apice elkartea da Eguzki Irratiaren proiektua bultzatzen duen elkartea, bai. Eta hau da Jorge Rivera, Eguzki Irratiko bozeramailea, eta Eguzki Irratia, jakingo duzuenez, Iruñeko irrati librea da, 1982an sortua. Pues buenas tardes a todos y a todas, gracias por venir. Yo soy Fertxo Izquierdo, hablo en representación de la Asociación Cultural Ápice, que es el colectivo que impulsa el proyecto de Eguzki Irratia, y este es Jorge Rivera, portavoz de Eguzki Irratia, que radio que nació en 1982 como emisora libre de Iruña. Yo voy a hacer, la valoración que os vamos a transmitir en euskera y luego hará Jorge en castellano, ¿vale? Dakigunez, pasaden astean Nafarroako gobernuak iragarri zuen 3 irrati lizentzia berri emateko lehiaketa, ez? Horietako bat Iruñan eta irabazi asmorik gabeko irrati komunitate zerbitzuetarako zuzenduta. Beraz, prentsaurreko honen helburua lehiaketa honen balorazioa egitea da, ez? Hau erabat berria delako eta mugarri bat jartzen duelakoan gaudelako, ez? Lehenik eta behin azpimarratu nahi dugu irrati komunitario batentzako lizentzia ateratzea oso albiste ona dela. Bai, irrati libre edota komunitarioen ibilbide luzearen onarpen legala suposatzen duelako. Gogorazi behar dugu Espainiar estatuan aspaldidanik, bazterturik eta legez kanpo egotera, behartuak izan direla, izan garela, ez? Eta hori berriz, Europar Batasunean ez da gertatu, ez? Bertan, Europan Batasunean irrati mota hauek, aspaldidanik onartuak izan direlako eta frekuentziak eman eta eskaini dietelako. Zentzu horretan gogoratu nahi dugu 2010etik ikus-entzunezko komunikazioaren lege orokorrak irabazi asmorik gabeko irrati komunitarioen existentzia onartzen zuela, ez? Onartzen duela, baina hala ere orain arte estatuak ez du horrelako lizentziarik eman, ez da eskaini ere horrelako irrati ereduarentzat. Esan dezakegu beraz, estatuak ez duela bete haien legaltasuna eta irrati libre edo eta komunitarioak baztertuak izan direla, ez? Beste irrati eredu batzuekin alderatuta. Hau horrela izan da, gure partetik eskerrak eman nahi dizkiogu Nafarroako gobernuari urrats hau emateagatik, ez? Ausardia izan duelako, eta hemendik ere animatu nahi dugu estatukoari legea bete dezala eskatzen jarraitzeko eta irabazi asmorik gabeko irrati komunitarioentzako lizentzia gehiago eskaini ditzala. Zeren eta aurrera pauso hau eman arren, oraindik ikus-entzunezko komunikazioaren lege orokorra nahiko urria da alde askotan eta hobetu daiteke. Gure iritziz, Nafarroako administrazioak orain emandako urrats garrantzitsu hau, irrati libreen mugimenduak azken 40 urtetan egindako lanaren ondorioa da, ez? Eta mugimendu honetako lehen lerroan egon da beti jakina Eguzki Irratia. Aspaldidanik aldarrikatzen ari gara irrati mota hauek daukaten existitzeko eskubidea, haien erregularizazioa eta era berean herritarren adierazpen askatasunerako eta informaziorako duten eskubidea ere. Eta ezin ahaztu gure jarduera honek suposatu dizkigun mota guztietako oztopoak, errepresaliak, ez? Besteak beste, poliziaren eskuetatik pairatu ditugun itxierak, ez? Esaterako. Gure kasuan 4 aldiz itxi dizkigute irratia, gure presentzia gustatzen ez zitzaielako. Lizentzia ez izatearen ondorioz, juridikoki babesik gabe utzi gaitu eta zentzu horretan adierazgarria da orain lehiaketa honetara atera duten frekuentzia F M-ko 105,6 dela, bere garaian guk erabili genuena, ez? Eta handik kanporatuak izan ginen frekuentzia hori irrati komertzial bati emateko. Gainera gogoratu nahi dugu lege orokorra, indarrean sartu zenetik Eguzki Irratiak Apice elkartearen bidez irrati komunitario gisa aritzeko lizentzia bitan eskatu egin dugula, ez? Eta zentzu horretan beraz aitzindariak izan garela. Komunitate zerbitzuetarako lizentzia hauek ez ziren eskaintzen, baina guk bai eskatzen genituela. Eta ondorioz, baita ere, claro, galtzen genuen irrati pribatu eta komertziala gisa aritzeko lizentzia eskuratzeko aukera. Baina guk ulertzen genuen horrela jokatu behar genuela, ez? Irrati komunitarioentzat lizentzia propioak aldarrikatu behar genituela eta hori zela gure irratiaren onarpen legala lortzeko bide zuzena, ez? Kontuan izanda gainera lanean daramatzagun urteak. Horregatik, gaur hemen iragarri nahi duguna da gure burua lehiaketa honetara aurkeztuko dugula. Ilusio handiz eta gogotsu, Iruñeko irabazi asmorik gabeko irrati komunitate zerbitzuetarako lizentzia hori lortzeko asmoz. Eta bide batez, Nafarroako gobernuari eskatu nahi diogu adi egoteko proiektu komunitario eta irrati libreekin zerikusirik ez duten bestelako proiektu kamuflatuak aurkeztu daitezkelako eta horrek gure ustez Nafarroako gizartearentzat iruzur handia suposatuko luke. Azkenik, deia egin nahi diegu gure entzule, bazkide eta kolektibo sozialei gure ondoan egon daitezela, Eguzki Irratiaren etorkizunerako erabakigarria izan daitekeen une garrantzitsu honetan, lan dezente daukagu aurretik, eta honaino iritsi bagara, haien bultzadari eta laguntzari esker izan dela. Eskerrik asko. Jorge. Arratsalde on, nada, como os ha comentado Ferchu, pues el objetivo de la rueda de prensa es hacer una valoración del concurso convocado recientemente por el Gobierno de Nafarroa de tres nuevas licencias de radio, una de ellas, como sabéis, para servicios comunitarios sin ánimo de lucro en Iruña, algo que consideramos totalmente novedoso y que supone para nosotros un hito. En primer lugar, valoramos que la convocatoria de una licencia para radio comunitaria es una muy buena noticia, ya que supone un nuevo paso en el reconocimiento legal a las radios libres y o comunitarias que en el Estado español han estado y siguen estando condenadas a la marginación, el ostracismo y la ilegalidad desde hace décadas. Algo que no sucede en gran parte de la Unión Europea, que reconoce este tipo de emisoras y otorga frecuencia para las mismas desde hace ya mucho tiempo. Hay que recordar en este sentido que, pese a que la Ley General de la Comunicación Audiovisual, desde el 1 de mayo del 2010, fecha en la que entró en vigor, incorporaba a la legislación española la existencia de servicios de comunicación comunitarios sin ánimo de lucro y reconocía su existencia de facto, el Estado desde entonces no ha otorgado ni una sola licencia en todo el territorio a este tipo de emisoras, incumpliendo él mismo su propia legalidad y creando una discriminación frente a otro tipo de emisoras que ya han tenido multitud de licencias otorgadas por el Estado. Así pues, queremos agradecer públicamente al Gobierno de Nafarroa la valentía que ha tenido para dar el paso y paliar en cierta manera esta injusta situación, y le animamos a que siga demandando al Estado que cumpla su ley y otorgue frecuencias para servicios comunitarios sin ánimo de lucro de una vez, para que haya más concursos con licencias de este tipo a futuro, porque aunque se han dado un gran paso, la Ley General Audiovisual es bastante deficitaria en muchos aspectos y por lo tanto claramente mejorable, con lo cual los concursos están condicionados a la misma. En nuestra opinión, el paso dado por la Administración navarra es consecuencia de más de 40 años de existencia del movimiento de radios libres, en el que Eguzki Irratia ha estado siempre en primera línea, reivindicando el derecho a existir de estas emisoras, su regularización y el derecho que asiste a toda la ciudadanía a ejercer la libertad de expresión e información, y que ha supuesto represalias de todo tipo para nuestra radio, como los cierres policiales sufridos por nuestra emisora en 4 ocasiones, entre otras cuestiones porque molestaba su existencia, sobre todo al principio de su creación. En este sentido, como dato revelador de la indefensión jurídica a la que hemos estado sometidos como consecuencia de no poder acceder a licencia, se da el hecho de que la frecuencia que se saca ahora nuevamente a concurso en Iruña, el 105,6 de la FM, es exactamente la frecuencia que ocupábamos en su día y de la que fuimos desalojados por la adjudicación de la misma a una emisora comercial. En otro orden de cosas, hay que recordar además que Eguzki Irratia, a través de la asociación APICE, ha pedido licencia como radio comunitaria en 2 ocasiones desde que entró en vigor la Ley General de Audiovisual, siendo pioneros en hacerlo. Pese a que no se otorgaran licencias de este tipo de servicios comunitarios y renunciando además a conseguir una licencia como radio privada o comercial. ya que entendíamos que este era el camino correcto para lograr la regularización y el reconocimiento legal de la Eguzki Irratia, algo que creemos es de justicia que se haga si se quiere contar con una verdadera pluralidad de medios y dado los años de existencia de nuestro proyecto. Por todo ello, os anunciamos que nos presentaremos a este concurso con mucha ilusión y ganas de lograr el objetivo de conseguir la licencia de Iruña para servicios comunitarios sin ánimo de lucro, y pedimos al Gobierno de Nafarroa que esté alerta, vigile y no permita que entes que no tienen nada que ver con proyectos comunitarios o radios libres se camuflen para intentar obtener la citada licencia, lo cual constituiría un fraude sobre todo a la sociedad navarra en general. Por último, hacemos un llamamiento a toda la audiencia, socios y socias y colectivos sociales, a que nos sigan apoyando en este momento decisivo para el futuro de Eguzki Irratia, ya que hay mucho trabajo por delante y si a día de hoy se ha llegado a esta situación y hemos llegado hasta donde estamos, ha sido por el empuje de ellos y ellas. Muchas gracias a todos.